ezagite gaurko egun historikoa den, baina behintzat gure legebiltzarraren historian geldituko den eguna bai izango da. Zalantzari gabe gaina, 35 urte beranduago, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoak, udalek, dagoeneko badute behar eta merezi zuten udallegea. Udallegea izateko akordioa lortu dugu, eta akordio hori posible izan da legebiltzarrean dauden bi indar politiko nagusiok, EAJ, PNV eta EH Bilduk, akordioa egin dugulako. Euskal Autonomia Erkidegoko udalek akordio hau behar zuten, lehen esan duan bezala, 35 urteotan lege propiorik izan ez dutelako. Are gehiago, esan behar dugu, izan dela gurea, autonomia erkidego bakarra, halako legerik izan ez duena. Eta horrek noski, ondorio larriak ekarri ditu gure erkidegoko udaletarako. Izan ere, Madrilen hartutako erabakien eta bertan erabakitako murrizketen menpe egon direlako gure udalak orain arte. Ondorioak noski kaltegarriak izan dira oso gure herritarrentzat. Horrenbestez, udalege propio izatea beharrezkoa zen. Eta orain, esan behar dugu udalege propioa izateaz gain, oso udalege ona lortu dugula. Udalen eta herritarren beharrei egokiro erantzuteko moduko udallegea izango dugu hemendik aurrera. EAJ-arekin izenpetu dugun akordioari esker, udalak ahaldunduko dira. Besteak beste, behar dituzten baliabide nahikoak izango dituztelako beraien esku. Eta horrela, eskaini behar dituzten zerbitzuak eta prestazioak betetzeko diru adina izango dute. Adibide bate jartzearen, larrialdi egoeran dauden pertsona guztiek jaso ahal izango dute, orain arte jaso gabe gelditu diren prestazioak. Larrialdiko egoeran dauden pertsona horiek askotan ezin izan dituzten dagozkien diru laguntzak jaso, udalek ez dukatelako hortarako bitartekorik. Hemendik aurrera hori posible izango da egin dugun akordioari esker. Eta krisi egoera honetan, gainera, egin dugun akordio horri esker eta baliabide nahikoak izango dituztelako, udalak gehiago hurbilduko dira herritarrengana eta beharrezkoak diren zerbitzu eta prestazio guztiek eskaintzeko aukera izango dute. Beste alde batetik ere azpimarratzekoa da, akordio honen bidez, udalak, gure udalak izango direla instituzio gardenagoak eta aparte hartzaileagoak. Herritarrek udalde egunerokoa ezagutzeko eta bertan eragiteko aukera izango dute. Eta gainera, udaletatik herri kontsultak deitzeko aukera izango da. Eta herri kontsulta horiek lotesleak izango dira. Udalegiaren inguruan lortutakoa, zalantzari gabe, legealdi honetako akordio politiko nagusia da. 35 urte eta hainbat legealdi pasatu behar izan dira, halako udalegea izateko. Eta hori ezen posible izango EH Bildu tartean izan ez balitz. EH Bilduri esker, gure aleginei esker, posible izan da korapilo guztiak askatzea eta gure udalei merezi duten udalegea behingoz ematea. Badakizue, instantzia ezberdinetatik, aipatzen dela askotan, EH Bildu ez dela adostasunen zalea, ez dela akordioak egiteko moduko indar politikoa. Ba, gaurkoa gezurtatzen du hori. Gaurkoak argi eta garbi uzten du, EH Bildu prest dagoela akordio politikoak egiteko, hizkilariz egindako akordio politikoak. Eta gainera gogoratu nahi dut, legealdi honetan, Gasteizen, legebiltzarrean, bi lege nagusi atera direla aurrera. Bata da, etxe bizitza legea, eta bestea da udal lege hau. Eta bi akordio horietan dago EH Bildu. Batean PSRekin, etxe bizitza legean, eta udal lege honetan EAJ PNVrekin.
Gurea ez da kalkulo estrategikoak edo hauteskunde kalkuluak lehenestea. Gurea da herritarren interesak gainean, gauza guztien gainean jartzea. Eta hori horrela denean, akordioak aurrera ateratzen dira. Gaur udalerriarekin egin dugun bezala, EH Bilduk hemendik aurrera ere, lanean jarraituko du, bai agenda nazionalean, baita agenda sozialean ere, gehiengo politiko eta sozialak biltzeko, akordioak egiten jarraitzeko, beti herritarren beharren eta interesen alde. Gurea ez da kalkulo elektorala, gurea ez da kalkulo estrategikoa, gurea da jendearen kalkuloa.